Ikastolen jaiek zenbait helburu bete nahi izaten dituzte, ez? Jendarteari galdetuta, iruditzen zait, behar bada gehiengoak helburu nagusitzat edo joko lukela, behar bada ikastola antolatzailearen aldeko baliabideak eskuratzeko asmoarekin, ez? Eta egia da ikastolek helburu hori badutela, ikastolen jaiek helburu hori badutela. Azken finean, ikastolak interes publikoari erantzuten diote eta zerbitzu publikoa eskaintzeko bokazioaz jaio ziren. Eta hori horrela denean betidanik bilatu izan dugu finantziazio soziala. Eta finantziazio sozial hori einandi batean ikastolen jaien baitan eskuratzen da, ez? Beraz, bai, hori bada helburuetako bat, baina badira beste helburu batzuk hori bezain garrantzitsuak edo direnak, ez? Esate baterako, euskara, euskaldun eta euskaltzaleon eskubide linguistikoen aldarrikapena. Edo euskara eta euskal kulturaren erabilera eta ezagutza sustatzea. Beste helburuetako bat nabarmenduko nuke ere auzolanari lotutakoa, ez? Bistan da, gero eta individualistagoa den gizarte batean murgilduta bizi garela, eta hortaz auzolana ez dago sasoian, ez? Aldiz, jaiak auzolan erraldoiak dira. Hori da berez ikastola ereduaren oinarri, eta aldi berean ikastolaren jaien esentzia ere, ez? Eta gizartearen dinamikaren kontra joatea zaila bada ere, niri iruditzen zait ikastolen jaiek egiten dutela halako kontentzio lan bat, ez? Eta jaien bitartez, auzolan hori suspertu egiten dugu, baina aldi berean auzolanaren garrantzia, lantaldearen garrantzia nolabait ere balorean jartzen dugu, ez? Orduan, nik uste dut hori helburu garrantzitsua dela, batik bat kontutan hartuta euskaldunon izaerari lotutako ezaugarria dela, ez? Eta gero iruditzen zait ere herrigintzari eragiten dietela gure jaiek, ez? Azken finean, euskal identitatea jorratzeko biderik irmoena euskara eta euskal kulturaren transmisioa ziurtatzea da, ez? Eta hori horrela denean ikastolen jaiek ekarpen potoloa egiten dutela esango nuke, ez? Ezin dugu ahantzi ikastolen jaiak ez direla mugatzen 5 jardunaldi horietara, ez? Ikastolen jaiek antolatu, garatu eta eskaintzen dituzte urte betean burutzen den jarduera programa, ez? Batetik, jai bakoitzak bere jarduera programa propioa lantzen du, eta bestetik, bada beste jarduera programa bat modu bateratuan antolatzen dutena 5 jaiek, ekimen bateratuak deritzoguna, ez? Bai ikastolak antolatzen duena, bai modu bateratuan antolatzen diren jarduera programa horiek oinarri hartzen dute euskara eta euskal kultura. Beraz, ikastolen jaiak kultura ekoizle sutsuak bilakatzen dira urtean zehar, eta ekarpen hori egiten diote gizartari, jendartari, Euskal Herriari, ez? Eta aldi berean euskarari eta euskal kulturari 11 plaza eskaintzen dizkiete. Beraz, esan bezala, herrigintzari dagokionez ere, uste dut jaiek ekarpen potoloak egiten dutela. Eta, gero bestalde jaiek ere komunitatea, ikastolen komunitatea indartzeko ere horretarako baliagarriak izaten dira. Eta ikastolen artean edo ikastolen komunitateen artean ezagutzeko ere balio dute. Orduan, auzolanarekin batera gure komunitatea indartzen dugu, azken finean herrialde bakoitzeko jaiak, herrialde horietako komunitatea elkartzen du, komunitatearen topagune izaten dira, eta 5 jaien artean ere urte osoan zehar harremanak izaten dituzte ekimen bateratu horietan. Beraz, aukera ezin hobea izaten dira ikastolen komunitatea indartzeko. Eta baita ere ikastole mugimendutik edo ikastola mugimenduak dauzkan helburu filosofikoak ere lantzeko edo erakusteko
tresnak izaten dira, ez? Hor nabarmendu behar da batez ere, lehen aipatutako auzolana, gure egiteko erak, gure ikastoletako proiektu guztiak erakusteko balio dutela eta urte osoan zehar hainbat ekintza egiten ditugu balore horiekin edo filosofia horrekin doazen bat datozen jarduerak egiten dira, ez? Beraz, erakusleiho bat izaten da gure baloreak mahai gainean jartzeko, erakusteko eta batez ere filosofia horrekin bat egiteko aukera ematen dute. Nik oro har esango nuke ikastolen jaiak ezagutzen direla. Baina egia da, lehen aipatzen genuenaren harira, gizarte individualistago horri erreparatuz, behar bada belaunaldi berriek badute tokiko edo dagokien jaiaren inguruko ezagutza zehatzagoa, ez? Ze azken finean izan da halako bilakaera bat eta gaur egun jaiak nire ustez lokalagoak bilakatu dira, ez? Hori horrela denean, esan bezala, iruditzen zait, behar bada belaunaldi berri horiek ezagutza zehatzagoa dutela. Dagokien edo bere ondoko jaiari dagokionez. Eta besteak, bai, ezagutzen dituzte hor daude, baina behar bada ezagutza da dispertsoago, ez? Akaso hor egoera ezberdinean gaude ere jaiak, ez? Iruditzen zait, Herri Urrats eta Nafarro oinez nolabait ere badituztela ezaugarri bereizgarri batzuk eta horren baitan uste dut oraindik ere ezagunak direla lurralde eta belaunaldi guztien artean, ez? Baina oro har esango nuke jaiak ezagutzen direla.